Naiz Irratian, Bigarren Kafea. Egunon guztioi eta egunon Goiuri, egunon Mai. Egunon Iñigo. Egunon ekipazo. Bueno, gaur pistatxoaren munduko eguna da. Imagina al dezakezue pistatxorik gabeko mundu bat? Bueno, ba hori ezinezkoa da. Norvegiarrek duela 18 urte pentsatu zuten horretan, zuk aipatu duzun horretan, eta aurkitu zuten irtenbidea. Egia, 2008an hazien arka inauguratu zuten Norvegian. Lehengoan Eneko kontatu zigun leku honen berri. Bertan mundu osoko herrialdeek haziak gorde ahal izango dituzte hondamendiei aurre egiteko asmotan. Svalbardeko munduko hazien ganga, ingelesez Svalbard Global Seed Vault, munduko hazi biltegirik handiena da. Norvegiako Svalbard uhartean kokatuta dagoena. Batzuetan hazien arka edo hazien bankua izena ere hartzen du. 2007ko martxoan hasi ziren eraikitzen eta 2008ko otsailaren 26an, hau da gaurko egunez, inauguratu zuten. Mundu osoko 100 milioi hazi biltzen ditu. Hala ere, biltegiak 2000 milioi hazientzako lekua du. Baratza puska, eh? Bai? Hazietaz ari gara eta ze garrantzitsuak diren artistikoki zerbait erein eta eredu bihurtu diren pertsonak, ezta? Adibidez? Ba, adibidez, Tex Avery. Aha, 1908an jaio zen Texasen Frederick Bean Tex Avery marrazki bizidunen egilea, marrazkilari, ahots bikoiztaile eta zuzendaria. Bere ibilbide gehiena Warner Bros. Eta Metro Goldwyn Mayer ekoiztetxeentzat lan eginez igaro zuen Daffy Duck, Bugs Bunny, Porky Pig eta Chilly Willy personaiak sortuz. Tex Averyren eragina 1980ko hamarkada eta 50eko hamarkadako marrazki bizidunetatik hasi eta gaur egun arterainokoa da. Eta zuri Goiuri, bururatu al zaizu erein duen inor? Bat baino gehiago. Adibidez? Ba, adibidez, Victor Hugo. 1802an jaio zen Besançonen Victor Hugo, erromantizismo garaiko idazlea. Antzerkia, olerkiak, saioak eta drama eleberriak landu zituen, eta liburu asko idatzi zituen. Frantsesezko egilerik garrantzitsuenetarikoa da. Les Miserables edo Notre-Dame de Paris, Parisko Konkorduna, haren lanik ospetsuenen artean daude. Hiru lanetan gordetzen dira Victor Hugok Euskal Herriaz eta Euskaldunez egindako aipuak, La Légende des Siècles, L'Homme Qui eta batez ere Alpes et Pyrénées liburuan. Herri euskaldunaren berezitasuna ez espainol eta ez frantsesarena azpimarratu zuen Victor Hugok pasarte askotan, eta gogoeta jakin batean euskaldunen aberria euskara zela ere esan zuen. La langue basque, un patrie je presque di una religion, euskara herrialde bat da, erlijio bat ere badirudiena. Si vous n'avez rien à me dire, pourquoi venir auprès de moi? Si vous n'avez rien à me dire, pourquoi venir auprès de moi? Pourquoi me faire ce sourire qui tournerait la tête au roi? Si vous n'avez rien à me dire, pourquoi venir auprès de moi? Si vous n'avez rien à m'apprendre, pourquoi me pressez-vous la main? Si vous n'avez rien à m'apprendre, pourquoi me pressez-vous la main sur le rêve angélique et tendre auquel vous songez? En chemin. Oinutsik ereitea, hori bai dela originala, ezta? Oinutsik ereitea, grounding edo earthingari buruz ari zara, Mai? Oinutsik ibiltzea gainazal naturaletan osasuna hobetzeko eta naturarekin konektatzeko oso modan omen dago. Ez naiz horretaz ari Goiuri. Bere emanaldietan oinutsik abesten zuen eta eredu bat izan zen artista bati buruz ari naiz, Sandie Shaw. 47an jaio zen Erresuma Batuan Sandie Shaw abeslaria, bere emanaldi gehienetan oinutsik abesteagatik ezaguna, 1960ko hamarkadako ingeles abeslari arrakastatsuenetakoa izan zen. 17 urterekin hasi zuen bere musika ibilaldia. Cilla Black abeslariarekin soularen eraginpean sorturiko pop estilo leun eta zuri berezian nabarmendu zen 60ko hamarraldian. Rose Garden, Joe South konpositoreak idatzitako abestia da eta Lynn Anderson country musika abeslariak ezagutarazi zuena. Abestiaren bertsioak artista askok egin dituzte. Besteak beste Sandie Shaw eta Duncan Dunnek. Badago abeslari bat zeinaren abestirik ospetsuenak beste artisten bertsioak diren. Badakit nor den, country musikaren baratzean beste inork baino gehiago erein duen norbait da, ez da, Mai? Country musikako pertsonaia garrantzitsu bat, eta ez dakit nori buruz ari zareten? Ez dakit ba. Oi, ez da posible. Entzun haren bertsio hau eta ea ezagutzen duzun Iñigo. An old cowboy went riding out one dark and windy day. Up on a ridge he rested as he went along his way. When all at once a mighty herd of red-eyed cows he saw plowing through the ragged skies and up a cloudy draw. Their brands were still on fire and their hooves were made of steel. Ghost Riders in the Sky, a Cowboy Legend, Stan Jonesek 1948an idatzitako country abestia da. 50 artista baina gehiagok grabatu dituzte klasiko honen bertsioak. Bai, Iñigo, musika entziklopedi bat zara, baino badakizu norena den bertsioa, ala ez? Zalantzan jartzen nauzu, mai, ahots hori bakarra da, Johnny Cash jaunarena. 1932an jaio zen Arkansasen Johnny Cash country, gospel, rock and roll eta rockabilly abestien konpositorea izan zen eta country musikaren ordezkari handienetako bat. Nahiz eta bere azpigenero musikal propioa sortu zuen. Cash bere ahots sakonagatik zen ezaguna, bere taldearen, Tennessee Three taldearen boom chicka boom soinu bereizgarriagatik eta arropa ilunak janzteagatik. Eta horrek beltzez jantzitako gizona ezizena eman zion. Ohikoa zen berarentzat kontzertu guztiak esaldi soil honekin hastea. Hello, I'm Johnny Cash. Koko bezala. Kaixo, John Cash naiz. <laughs> Hona hemen eragin handia izan zuen beste gitarrista bat. Asmatzen duzuen Hungariako musika herrikoia eta jazza fusioan espezializatutako gitarrista da. Hungariako musika herrikoia eta jazza? Buah, ez daukat ideiarik, friki hutsa zara Iñigo. Esango nuke. Gorde izen hau Gabor Szabo. Gabor Szabo, ea zer dioen internetek, Gabor Szabo gaurko egunez hil zen 1982an. 14 urterekin hasi zen gitarra jotzen. Eta diotenez ikusleak liluratzen zituen bere estiloarekin, nolabait hipnotizatuta gelditzen ziren. Zer moduz zinemaren baratzara joaten bagara beste eraile bat ezagutzera? Beste eraile bat zinean, zein? Bueno, asmatu, 100 film baino gehiagotan parte hartu zuen eta Frantziako humorista ospetsu eta maitatunetako bat izan zen. Italian ere Oso ospetsua gainera. Aha, eta nazioarteko ospea lortu al zuen Giovanni Gualecciren izen bereko liburu sortako protagonista den Don Camiloren paperari pantailan bizia eman zionean? Nola? Bete-betean, Mai, Don Camilo herriko apaiz bat da, etengabeko eztabaidan ari dena bere lagun Pepone alkate komunistarekin. Uf, baina nik ez dakit nor arraiotaz ari zareten. Nola ez? Fernandel komedia aktoriari buruz. Fernandel 1971an hil zen. Aktore oso ospetsua izan zen Frantzian eta Italian eta abeslari herrikoia bazen ere. Diskografia garrantzitsu bat utzi du eta han ere kanta famatuak izan ditu. La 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 la, quelle famille. Pourquoi donc tous ces gens-là sont comme ça? L'oncle, la tante, les neveux ne se connaissent plus entre eux. Ils se mélangent, c'est curieux, compliquant tout à qui mieux mieux. Oh la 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 la. Beno, ba, Fernandelek 100 pelikula egin zituen, baina guk 1137garren saioarekin hasi behar dugu. Imanol Suso zirku artistarekin hitz egingo dugu gaur. Aurten Xixongo Feten jaialdian euskal artista ugari daude eta Imanol bertan izan da Zirkoz Aurre konpainiarekin. Naia Alkorta izango dugu berriz gurean. My Voice, My Choice mugimenduari buruz hitz egingo dugu. Eta zozketa ere egin beharra daukagu. Haria taldearen Donostiako kontzerturako bi sarrera dauzkagu eta irabazleak gaur iragarriko dugu. Eta atzo ez genuen doinuetatik haratago tarteaz gustatzeko aukerarik izan, beraz gaur egingo dugu. Ba, zelaiak, baratzak eta lorategiak prest baditugu, hasi egingo gara edo zer? Ez dira hazi guztiak ernetzen. Baina ernetzen direnek normalean fruitu onak ematen dituzte. Egunon pistatxo zaleok, otsailak 26 ditu gaur eta osteguna da, ongi etorri guztioi, bigarren kafera, Naiz irratian zarete. Zuekin entzuleok Mai Gorostiaga Pozo, egun on! Egun on guztioi, goazen ereitea. Eta zuekin entzuleok Goiuri Ezeizarandia, egun on! Egun on! Oraindik mukiekin, eh? Bai, Hau da, emakumea. Mukizua naiz. Hizketan ari zaizuen hau Iñigo Asensio Ilurbide gaur bigarren kafeak 1137garrena du, otsailak 26 ditu, goizak 10:20 pasata dagoeneko, eta gu hemen hiru, hurrengo bi orduetan zuekin bat egiteko asmotan. Bueno, hau esan da, lau gaude hemen, hurrengo bi orduetan zuekin bat egiteko asmotan. Bakarrik, beste musu bat atera zen garesti, beste harri bat bihurtu zen mendi, beste besarkada bat bueltan nabil, txikitatik irundiko jartzunea, argalaziok bengo jaten aldek etxian, denak baloi baten atzetik ta nik kalian, desberdinen ilaran binon ere bidean. Hogeita piko urte bizkarren hemen gaude, itxura txarra eta bihotz ona badakite, zenbat aldiz erori zinen presio honen menpe, irrifar batez arazo guztiekin dantzatzen, yeah. Bizipen asko azalinta den aurretik, epaitu nahi bai koinetako hauek jarri, zirkulu itxia ez dago sekretuik, dena esaten dugu begirada batekin. Zenbat denbora pasa den betiko mamua betiko kalean, atzoko musuak Espainian dira,. Kanpaien doinua, lagunen keinuak tragoa zeruan. Zenbat denbora pasa den hemendik gaudela betiko lekuan, yeah. Hogeita piko urte bizkarrien hemen gaude. Itxura txarra eta bihotz ona badakite. Zenbat aldiz erori zinen presio honen menpe. Goizeko 10:24 eta guk maite duten tarteari leku egin beharko diogu, baina tira, ba, Bengoren azken lana ari gara entzuten, baina gaur bertan beste bat dator. Bueno, hau urtarrila bukaeran kaleratutako Hemen gaude da, baina Olaia Intziarterekin kolaborazio esperotakoa argitaratuko dute gaur gauean. Uste dut 12etan, edo akaso lehentxeago bideoklipa, ez daukat ziur ze ordutan izango den, baina gaur bertan entzun ahal izango ditugu, azken asteetan ere hori ibili dira, ba, saretan horri bolo-bolo nolabait, ba, oihartzun pixka bat eman nahian, eta bueno, biharko saioan akaso entzun ahal izango dugu. Baina guk txatera begiratu ere egin behar dugu, egun on, ze ederra larunbateako plana daukat, ahoz aho Mairekin, eta hainbat magoekin bai gero hartuko dugu tartetxoa, ahoz ahoren azken aste honi erreparatzeko eta datorrenari ere begiratzeko. Nire maite duta da, oso ederra dela kulturzazten ematen dizkidaten sorpresak. Bihar beste zozketa bat, antzerkirako sarrerak, eta tira, ba, asko insistitu behar da batzuetan, gauzak lortzeko. Dantzan 38, nik ez dakit ja zein den gure dantzaren puntuazio parametroa. Mai onena, Iñigo ere bai, Goiuri 16. Egun on gaztiak, diote hemendik egun on, egun on, gaur oso pozik nago, zelako energia daukazuen, bueno, eta Janus Lesterren lan berria hori ere badator, beraz, bueno, ba, 2026 hau, emankorra izango dantza, 2016aren, ez dakit, sentsazio termikoa duen urte honek, ba, badirudi izango duela emankorretik. Badirudi. Baina ez duzu sentitzen urtero hori gertatzen dela? Ez pentsa, eh? Ez? Hau, bereziki. Bereziki? Bai, ze Merkurio retrogradon dago. Orain ez dago Merkurio Ez, retrogrado. non dago Merkurio? Eta gainera ez da esaten Merkurio Termometroan. retrogrado dago, Nola da? Ez dakit, baina orain garai horretan gaude. Ai, ama. Ez, hori pasa zan, ja, ez? Bueno, baina, osea, denbora guztien. Iñigo, Zer? Gaur hasiko da urteko lehenengo Merkurio retrogrado. Ikusten, banekin nik zerbait? Nola eragingo dio zure emozio, harreman eta erabakiei? Ba, gaizki, gaizki. Dio Cosmopolitanek. Nahiko retrogrado badago mundua dagoeneko, nahiko kosmopolitak bagara gu ere, baina niri Merkurio atzerako jonek, ez dit graziarik egiten, eh? Ai. Ikusten nola banekin nik zerbait. Eta badago Merkurio progresista edo bakarrik retrogrado. Goizeko 8:00 hemen, portalen bakarrik zure teia itxoiten, beste egun bat nozela zuga. Ba, guk ere maite duti heldu beharko diegu. Mai Gorostiaga Pozo, zure maite duta prest al daukazu? A ber, nola azaltzen naizen. Maite ditut aurkikuntzak, edo bueno, maite ditut aurkikuntza zientifikoak, edo ja, bueno, maite ditut aurkikuntza zientifikoen albisteak. Ni txikia nintzen, bueno, txikitatik, amak gordetzen zituen horrelako albisteak, ez? Aurkikuntza bat esan ez dakin, etxea iritsi eskolatik eta rekortea hor eta karpeta baten sartzen genuen. Eta azken egunetan, ba, jo, aurkitu ditu dexente. Tafallako la Celada, bueno, muinan edo agertu da zeramikazko ontzi bat, eta ontzi horren barnean gordeak zituen kobrezko zenbait lingote, esate baterako, edo planeta txiki bat aurkitu dute superlurra diotenez, bueno, ez dakit nun, bi dinosaurio munduko txikiena, Patagonian oilasko baten tamainakoa, beste bat Saharan, 13 metrokoa, espinosaurioz bat krestaduna eta guzti, eta ez dakit, bueno, aitzaki ona nire semearekin hitz egiteko, pixka bat, irudimena lanean jartzeko, eta abar, ez? Eta izugarri maite ditut horrelako albisteak, beraz, ba, maite ditut aurkikuntzak, aurkikuntzen, albisteak eta horrelako mobidak. Egun argi edo grisei bakarrik abesten, bakarrik, ah, ah, bakarrik, eh, eh. Hemendik bakarrik nauzela, bakarrik, ah, ah, bakarrik, eh, eh. Hemendik bakarrik nauzela, la, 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 ah, ah. Ta zure deia mobilan, ta ni hartu gabe, zalantzak burun. Eta zure maite duta, Goiuri? Ba, begira nere maite duta da jolas bat. Eta ez da jolas bat, eros dezakezuna jostailu dendetan, ez da jolas bat sortu dezakezuna etxean baloi batekin, ez. Adikzio bat daukat. Jolasak izena du prestatu oposaketak zure lagunekin. Kontua da, nere mutil laguna ari dela oposaketak prestatzen. Eta oposaketak prestatzeko sortu dituela berak bere apunteekin flashcards batzuk, ez? Horrelako txarteltxo batzuk, eta alde batean dago galdera eta beste aldean erantzuna. Orduan norbait behar du galderak berari egiteko. Eta orduan nik egiten dizkiot, eta berak erantzun egiten dit, eta oso ondo ari naiz pasatzen, ze bereziki maite dut ikasi behar ez izatea bera ikasten ari dena. Ze galdetu behar dizkiot adibidez. Nik esaten diot. BI 122. Eta berak esaten dit. Hori zer, errepide bat? Loiutik Zornotzara doan Hori da. errepidea. Eta orduan gero, BI 263. Ah, hori da, eta Megaparketik ateratzen dana, justo eta joaten dana, ez dakit zer. Eta divertigarria da niretzako galderek egitea, baina are divertigarriagoa erantzunak jakin behar ez izatea, baina aitortu behar dizut, oso ondo ari naizela pasatzen prozesu honetan, eta aizu, entzulei deialdia egin nahi diet, inguruan jendea badute oposaketak prestatzen ari dena, eskaini zuen burua laguntzeko, eta bihurtu dezakezue prozesu hau, oso zama handikoa izatetik, ez dakit, arinagoa izatera. Nik maite dut, uste dut inoiz hau ziurrenik saio honetatik kanpo esan dudala, ez? Maite dute kausa bati asko ematen saiatu eta kausa horrek ia gehiago ematen dizunean bueltan, ez? Eta niri hau, Saharar herriaren gatazka eta kausarekin askotan gertatu zait. Uste dut bizitzan eman dugun, postal kolekzionistak proiektuarekin bizitzan eman dugun kontzerturik bereziena Daglako kanpalekuetan izan zela, han ilunabar batean dunetan, Vetusta Morla taldea ere han zen, eta Fisahara zinema jaialdiaren baitan aritu ginen. Uste dut postal kolekzionistak taldearekin, orain arte, nolabait jo dugun edo egon garen espaziorik handienetakoa ere, Kursaal antzokia izango dela, ziurrenik larunbat honetan Euskalduna jauregiarekin hori zertxobait gaindituko dela, uste dut Euskalduna Kursaal baino pixka bat handigoa delako, baina honen baitan eta bihar irratsaioan ez naiz egongo, beste gauza xelebre eta berezi bat gertatuko da, bihar Eusko Legebiltzarrean jotzen ariko gara, Frente Polisarioari jotzen ariko gara, Seaten, gobernu legitimo horri, 50 urte betetzen dituen gobernu legitimo hori kantatzen ariko gara, eta egia esan oso gauza berezia suertatzen zait, ez nuen inoiz pentsatuko Eusko Legebiltzarrean kantatuko nuenik, ziurrenik, ez dut uste beste aitzakirik topatuko nukeenik, Eusko Legebiltzarrean kantatzeak zentzurik duenik, o zentzua duela, pentsatzeko, baina bai, kasu honetan, Saharar gatazka kudeatzen duen talde, politikoen, edo multzo politikoak, hainbat alderdi daudelako bertan, bala proposatu zidaten eta bihar goizean, hantxe ariko gara, Saharar gatazkari eskaini izan dizkiogun kantuak eskaintzen, bestelako dinamikaren bat ere egiten, eta egia esan, gauza polita iruditzen zait, beti aipatzen dudalako, ez, bai, Sahararen alde egin ditugu kantuak, egin ditugu enkarguak, egin ditugu kontzertuak, jo dugu behar izan denetan doan han eta hemen, liburu aurkezpenak, danakoa, baina orokorran sentitzen dut, nolabait mugimenduak eta militantzia horrek bueltan askoz gehiago eman digula, eta nolabait, zorioneko sentitzen naiz alde hortatik. Naia Alkorta, egun on? Egun on. Zer moduz zaude? Nekatuta. Nekatuta al zaude? Goiz jaiki naiz. Despertadorearekin arazoak izaten dituzue batzuk. Zure maite duta prest al daukazu? Ba, maite dut hilabete asko edo urte asko zuloan egon ondoren berriro bizirik sentitzea. Ze gauza ona. Ba, entzuleok, burutik taldearen magoak badaki honekin egingo dugu hurrengo minututxoa, eta segituan Naia Alkortarekin murgilduko gara gai serioagoetan, baina horren aurretik ere gogoratu hariaren zozketa egingo dugula segituan, eta dagoeneko, ba, zozketan parte hartzeko garaia amaitu zaizuela. Goiuri, badauzkagu dagoeneko parte hartzaileak, Boltsa bat prestatu dut. Oso ondo. Baina esaten den esku inuxente edo zintzo hori. Bai, Naia Alkortari eskaiozu zuk esku inoxente bat. Bueno, esku zintzoa. Zuri eskaini behar nizun, Iñigo, Ah, ez dakit nor den hemen zintzoagoa, baina tira. Hemen daude papertxo batzuk eta zuk atera behar dituzu. Oraindik ez. Gero. Ah, ah. Atarian kotxe bat. Larrialdi beran, traba gisa utzita. Bagajetzat zerra bat. Zerra beraren markan, mailaren hankazpitan. Agerikoa da baina, inori ez zaio axola. Traban utzita dago ta. Magoak badaki, ikuslea nora begiratu. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Dantzan jarri nahi dut nire hezur beldur. Entzuleok, ba bai, Ariaren kontzerturako sarrera bi ditugu zozkatzeko, eta azken egunetan aukera eman dizuegu parte hartzeko. Galdetzen genizuen zein herrialdek inspiratu duen nolabait Aria, bueno, ba, Euskal Herritik haratago noski, bere sorkuntza musikalean. Pentsa, bere diskoei begira jartzen bagara, bere azken lanean Urdinen badago kantu bat Anime Perdute izena duena. Bere aurreko diskoari erreparatzen badiogu ere, bueno, ba, badaude nolabait erreferentziak horrelako Italiako kantuei, Il Dolce Far Niente eta bestelakoak. Ja, erantzuna eman duzu. Bai, noski. Ah. Ara, bale. Ez, oraintxe atera behar ditugu irabazleen. Bai, bai, egia da, baina pentsatzen nun gehiago jolastu behar zenuela horrekin. Bale, barkatu. Barkatu. Entzuleok, herrialdeen malabarearekin hasiko gara. Tik, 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 biri, biri, Federico Cosa. Bai. Bueno, ba, Italian bizi izan zen Marina Landa, italiera gainera ederki menderatzen du, eta italieraz kantatu ere kantatzen du bere abesti pare batean edo hor badaude erreferentzia horiek, eta horrexegatik erantzun zuzena Italia zen. Asko harritu nau jende askok erantzun duela Peru. Jarri genuen aukeran, Italia, Frantzia edo Peru. Eta oker ez banago Marina, baita Frantzian egondakoa da, edo Erasmus edo horrelako zerbait Parisen egindakoa da, eta orduan ba, Frantzia aukeratu dutenek, bueno, ba, nahiko ondo baita ere, ez? Ez dira hain gaizki ibili. Baina Peru, ez dakit zergatik ba, jendeari iruditu zaio Peru zela erantzun egokiena. Tira, ba, asmatu duzuenon artean nik egingo dut urrun esku zintzo. Venga, ba, Iñigo. Bai. Ez dizugu inoiz uzten, gaur utziko dizugu. Badirudi hemen ez dakit, nik, Bide batez, boltxatxo hau Nekane Altzelaik ekarri zigun, eta zozketetarako oso aproposa da orain. Ze nola, ez den gardena, osea ez da ikusten barruan zer dagoen. Eta polita da. Eta polita da. Ba, hemen paperak daude. Ondo erantzun dutenen, izenak daude hor. Vale. A ber, hau ez, hau bai, hau ez, hau bai. Ikusten dute hemen, lekukoak dauzkagu, ni nagoela begira, eh? Bai, ez, ez Vale, atera dut begira. papertxo bat. Vale. Hori poltsa. Eskerrik asko, hemen izen gehiago daude, eh? Irati Jaure. Badakizu Irati Jaure nor den? Ez, nor da Irati Jaure? Musikaria da. Bigarren kafean entrevista akustikoa egin zuen. Irati Jaure? Baina bere proiektuak Irati Jaure izena du? Ez. Karena izena du Irati Tarren proiektuak, bueno, bi Irati daude proiektuan, eta bai, nolabait, bueno, hemen bigarren kafean entrevista akustikoan egon ziren, eta ez dakit oraintxe sorkuntza prozesuan edo zertan ari diren, baina Irati Jauregiri tokatu zaizkio, ba, Marina Landa ikusteko bi sarrerak. Zer mai? Ez, taldearen izena Aria esango nukela ere bai Italiatik dator, operan aria esango nukela, bueno, jatorrizko Italiatik dator, ez? Bai, egia esan, bai, baina ez dakit inoiz Marinari galdetu diogun hau. Pentsatzen dut, baietz, berak ere entrevista akustikoa egin zuen hemen, bi aldiz egon da gurean. Izango da, bai. Nahi dut, dantza egin nahi dut, egin nahi dut, dantza egin nahi dut, dantza Ba, dantza egingo duzue, dantzaren iraultza honekin, bertaratzen zaretenak, eta baita Irati Jauregi bera ere. Beraz, bueno, ba, gozatu. Donostiara larunbatean zoazten guztiok, eta baita, ba, Irati Jauregik ere. Goizeko 10:40 oraintxe, puntu puntuan, bagoaz, aurrera. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Zerbaitetan sinestu nahi nuke baina zakar da giroa. Ez baietan hain estu dator oraina, azkarregi goaz. Gerorik balego norantz da, egorik balego gorantz da, erori eta gero, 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 gerorik balego, ego, ero, gerorik balego, bego, bego. Nahi Alkorta egun on berriz ere, gaur ere gurean zara eta tira, ez dakit azken asteetan hautsak arrotzera kontzeptua oso zure egin duzu. Gaur ere gaia mardula da nolabait esateko, eta gainera, bueno, ba, egunerokotasun edo, ba, bai, egunerokotasunari oso oso lotuta daukaguna, ba, gaur bertan jakin beharko nukelako zer gertatzen den edo nora doan, lehen ere aipatu dugun, bueno, ba, proposamen edo mugimendu hori bera, abortuaren gaiaren inguruan hitz egin behar dugu, Naia. Babestu orain hor baina, orain Abortuaz hitz egingo dugu eta urduritasun handiarekin oraindik ez baitugu ebazpena jaso. Eta martxora iristear gauden honetan, dagoeneko hasi gara poliki-poliki instituzioen eta marken moretze artifiziala somatzen. Bat batean, martxoaren 8aren bueltan, urtero bezala, jendarte feminista bat daukagula eta dena ongi dagoela performatzera jolasten hasiko gara. Borroka feministaren mugarri sendoetako bat kontrazepziorako baliabideen normalizatzea eta aborturako eskubidearen defentsa izan dira. Gure gorputzen autonomia ezin baitugu ulertu eta ezin baldin bada inoiz gauzatu ama izan nahi dugun edo ez erabakitzerik ez baldin badaukagu. Haurdunaldi bat saihestu edo eteterik ezin baldin bada eta ezingo dugu erabaki. Ez dira hainbeste urte igaro Bidasoaren hegoaldeko emakumeak abortatzera ibaia gurutzatuta edo Londonera joaten zirenetik. Ez dira hainbeste urte igaro ere abortatzeko teknika ez seguruak elkarri belarrira xuxurlatzen genizkionetik. Eta oraindik ere gertatzen ari da. Abortua ez dago denon eskura modu doakoan, seguruan eta irisgarrian. Eta abortatzeagatik emakumeak hil egiten dira. Amnistia Internazionalen datuen arabera, munduan 700 milioi emakumek ez dute abortu segurua eta irisgarrirako eskubiderik. Haurdun geratzeko adinean gauden emakumeon munduko 41%ak ez du erraza abortua segurua izatea. Eta abortatzea zigorturik dago edo oso baldintza zorrotzetara mugaturik Nicaragua, El Salvador, Dominikar Errepublika, Malta, Andorra eta Polonian besteak beste. Ameriketako Estatu Batuetako 19 estatutan praktikoki debekatua dago abortua eta Tennesseen adibidez, heriotza zigorrera kondenatua izateko arriskuan daude emakumeak eta kartzela zigor luzeetarako abortua laguntzen duten profesionalak ere bai. Italian, zenbait eremutan medikuen 95%ak ez du aborturik eskaintzen eta gobernuak aktiboki abortuaren aurkako jarrera du. Polonian gainera, une honetan osasun arrazoiak direla eta abortua behar duen eta ospitalean dagoen emakume bat dago. Bertako medikuek hilabete daramate uko egiten bizitza salbatuko liokeen abortua praktikatzeari, eta emakumearen heriotza arriskua orduz ordu igoz doa. Egoera kritikoan dago. Abortuaren aurkako ekintzaileek ospitalea eta inguruak hartuta dituzte. Eta tamalez, hilko balitz, ez litzateke antzeko egoeragatik hiltzen den lehena izango. Lela hiltzen bada, ez da heriotza naturala izango. Aborturako eskubidea mugatzeak ez du inoiz abortu kopurua gutxitzen. Aldiz, arriskua nabarmen areagotzen die emakumeei zein neskatilei abortuaren konplikazioaren ondorioz osasun larriak izateko, baita heriotza arrisku larria ere. Oinarrizko eskubide gisa abortua onartuta daukan lehen herrialdea Frantzia izan da, eta hori 2024. urtean lortu zen. Europan, 20 milioi emakumek ez dute abortu seguru eta irisgarrirako eskubidea bermaturik. Eta eskubidea Europa osoan bermatu ahal izateko My Voice, My Choice kanpaina mugarri izaten ari da. Abortu segurua eta irisgarria ez den tokietan bizi diren emakumeei Europar Batasunak baliabide ekonomikoak eskaintzea eskatzen dute modu eraginkorrean emakume horiek beste herrialde batzuetara abortatzera joan ahal izateko. 3 urtez Europar Batasuneko araudi guztiak zorrotz betez, kanpainak bere bidea egin du. Egitasmoak Europar Parlamentuaren babesa jaso du, 10 herrialderen erabateko babesa, 1 milioi bat sinaduratik gora, 170 erakunderen babesa, 1 milioi bat emaginen babesa eta nazioarteko legegile eta abokatuena. Gaur da Europar Komisioa bere erantzuna ematekoa. Eta orain arte emakumeon oinarrizko eskubide baten alde egin den nazioarteko lege kanpainarik garrantzitsuenentzat jotzen da. Azken egunak oso mugetuak izan dira eta kanpainako arduradunek adierazi dutenez, astearen hasieran iturri fidagarrietatik jakin zuten ebazpenak ez duela kanpainak eskatzen duenaren aldeko zentzurik izango. Ez litzateke diru partida eta neurri zehatzik hartuko Europar emakumeek abortu seguru eta irisgarrirako eskubidea bermaturik izan dezaten. Azken orduetan aldiz, emakume eta erakundeen presioaren ondorioz, baiezkoaren inguruko zurrumurrua ere zabaldu dela diote. Kanpainaren beraren legezkotasuna ere zalantzan jarriko denaren zurrumurrua zabaldu da. Eta arduradunek adierazi dutenez, arautegia zorrotz bete eta juridikoki egokia da. Hainbat legegile eta abokatuk azken orduetan zilegitasun juridikoa azpimarratu dute. Kanpainaren ibilbidea ariketa eta ahalmen kolektibo eta demokratikoaren eredutzat jo dute. Eta ez bada neurri zehatzik hartzen, lanean jarraituko dutela adierazi dute. Urduritasun handia dago une honetan Bruselan. Euskal Herrira etorrita, oraindik ere abortatzea erabakitzen duten emakumeek ia beti klinika pribatuetan egin behar izaten dute, osasun publikoak ere bertara bideratzen gaituelako. Gainera, klinika horien inguruetan ultrakatolikoen presioa jaso behar izaten da eta errugabe jotzen ditu justiziak salaketek aurrera egitea lortzen dutenean. Osakidetzak iaz adierazi zuen 2026an abortuak bere sarean areagotzeko saiakera egingo zuela. Bere esku ez balego bezala akaso. Emakumeen erabakitzeko ahalmenaz eta autonomiaz ari gara. Bakoitzak egin beza une bakoitzean nahi, behar eta ahal duena. Ez dugu ahaztu behar abortatzeko eskubidea izateak ez duela inor abortatzera derrigortzen. Eta oinarrizko giza eskubidetzat jo beharko genukeela, emakumeak behintzat giza eskubidedun ulertzen baditugu. Honarte entzuleok Naia Alkorta Elezgarairen zutabea goizeko 10:50. Naia Alkorta, eskerrik asko eta jarraituko dugu gertutik. Hurrengo minutuetan ez baldin bada egunean zehar informazio zerbitzuetan ea zein den nolabait mugimendu honen guztiaren inguruaren, emaitza modura espero dugun erabaki hori. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Aizu, ba al zenekien oraindik ere hipoteka gastuak erreklamatu daitezkeela? Etxebizitza bat erosteko hipoteka bat sinatu bazenuen 1995eko urtarrila eta 2019ko ekainaren artean, jar zaitez gurekin harremanetan eta erreklamatu ahal izateko behar duzun dokumentazioa zein den esango dizugu. Informa zaitez konpromisorik gabe. Emma Abokatuak, 611 411 868. Naiz Irratia, zuk nahi duzunean entzuteko aukera duzu egun osoan zehar. Bai irratia piztuta eta baita online ere. Goizean goiz hasi eta gauera arte informazioa, musika, kultura eta beste 11 gai jorratzen ditugu zurekin. Egun on Euskal Herria. Goizeko 8ak eman berriak, egun on daizula. Egun on guztioi. Arratsaldeon. Arratsaldeko 8ak dira, ongi etorri Naiz Irratira. Irratia.naiz.eus webgunean sartu eta goiko bannerrean agertzen den zuzenean entzun botoia sakatzen baduzu, une horretan bertan eskaintzen ari garena bertatik bertara gozatzeko aukera izango duzu. Zer suerte, kamionetan, kamioian ere musikakin eta juten diran, eta bai. Ba, ez dakit, korri pixkat ere egin beharko dugu, ze gainera Goiuri azken aldian entrenatzen ibili da, eta uste dut. Denbora guztien ez du balio, Claro. kamionetan sartuta. Ez. Ilusio guztiak animatzen ditu korrika egitea. Ondo izan, Muxu ondo bana. izan. Joaten zaren lekura joan da, eraman ezazu Naiz Irratia zurekin. Ba, entzuleok, hementxe gaude 5 minutu eguerdiko 11etarako, Goiuri, aurten korrika ibiltzeko asmorik balduzu. Ba, korrikan beti egiten dut korrika metrotxo batzuk bada ere, baino ez nago ni sasoi onean horrela kilometro luzeak egiteko moduan, eh? Baina aizu, korrikan parte hartzea, bueno, txikitatik egin dugun zerbait izan da, eta aurten ere, ba, prest. Ez zait ordutegia gehiegi gustatzen egokitu zaiguna hemen inguruan, baina horixe du korrikak, ez da, ba, batzutan oso ondo, ba, goizean goiz, lehenengo orduan egokitzen zaizula, ba, lanera etorri aurretik, korrika saiotxoa egitea, edo larunbat batez, eta orduan ospatu dezakezu, egin dezakezu korrika eta gero bazkaltzera joan lagunekin. Bueno, ba, aurten ez zait hain ondo ordutegia hain ondo egokitu, baina egingo dugu korrika. Hori bai, lekukoa nik ez dut eramango, eh? Ez? Ez. Ze tristea, ez? Ez, a ber, zenbat lekuko daude, ez dira hainbeste, osea... Ez, baina ez dakit, zu Tolosako, Erregina. erregina izaki, ba igual, egokitu beharko litzaizukela edo. Bueno, baina badakizu erregine ona izatea badela baita ere, ba, ez dakit, zure azpitik daudenak zaintzea, eta nik ore hori, erreginak ez direnei uzten diet. Ba, nik ez dakit lekukoa eraman behar izango duten, baina Garazi Castaño lankidea eta Zaloa Badiola lankidea korrika oso gertutik jarraitzen ibiliko dira, eta eurek kontatuko dizkigute, bueno, ba, korrikaren egunetan hainbat eta hainbat xehetasun, programazio berezia eta jarraipen berezia emango baitzaio etxe honetan, korrikari, eta guk eurekin bat egiteko aukera izango dugu, ba, egun horietan, goizeko 10:30etan, maite duten ostean, ba, bat egingo dugu korrikarekin, zer gertatu den, azken orduak, gaua nola igaro duten, eta gauza guzti guztiak, ezagutzeko, eta esan da bezala, ba, Garazi eta Zaloa, ba, hantxe izango ditugu, lehen lerrotik gauza guztiak kontatzeko. Erotikan mendebaldera, Junkeraren fandango berri bat bezala, Bidaia berri baten bila. Korrika, arranoaren hegaldia, lumadi berria. Korrika, irrintzi zahar bat aho gaztetan, gailur berrietan. Basurdearen aztarna gara, elorretatikan, Agurain aldera. Larruz eraikitako milaka etxola, Dajlatik Gazara, hor da gure gogoa. Ezkerraldeko AEK saretuz lurra. Artzai gazte bat kontu zaharretan, Barinako bidane Baskaran. Maitasun eskutiz baten bide luzea, Xiberutik Gu ere korrika ibiliko gara, dio gure txatean Gorkak, Edita Brokosek ere agurtu gaitu, egun on, egun on, Naia egun on, Maja barkatu hori ez dugu ikusi lehen, eta Naia ja joan da, baina Naia joan da hemen liburu ale bat eta pasta batzuk utzita. Pastak dira? Akaso, bueno, ez dakit. Agian teiak. Bai, izan daiteke, unboxing egin beharko dugu. Egingo dugu Hori ere unboxing da, bai. Orain bertan. Bai, mesedez, bai ere. Irrintzi zahar bat aho gaztetan, gailur berrietan. Egingo dizuet ASMR. Ea ba. ASMR badakizue dela horrela, bideotxoak jendeak egiten dituenak berez, ba, ikusleak erlaxatzeko, baina batzuetan amorrua ematen dute. ASMR egingo dizuet. Gehiago, Juri. Gehiegi iruditzen zait. Pixkat ASMR PJK izan da. <laughs> A ber. Ui, ez zait gustatzen niri zarata hau, eh? Ah, niri bai. Ados, ba, papera kenduta, eta hementxe. Ai, ai, ai. Ai, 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 orain Zer ezin duzu? dut Labana? Moztu, bai. Giltza batekin nahiko izango duzu, Goiuri. Giltzarekin, noski. Hori. Noski. Zabaldu hori. A ber. Ze suspense. Bueno. Goiuri, kontakizuna egin guzu. Barkatu, arazoak izaten ari nintzen, baina hemen dago kaxa, a ber, berriro. Horrela bai, edo hau ere azkarregi. Horrek ematen du, zera, zalduna larreetan barrena hurbildu zen gaztelura. <laughs> Gotorlekuan denak prest ziren defentsa lanetarako. Epa! Pastak! Entzuleok, guk pastak ireki berri ditugu eta ze momentu egoki eta ona, ba, azken ordukoaren bila, ba, Bilboko estudiotara bide egin eta horrela ahoa bete ahal izateko. Beste bat gara, pastak jaso ahala, nola, ba, Bilboko estudiotara helarazten Itxaso Leon, baina gaur behintzat gure pastarik gabe egin beharko duzu eguna. Kaixo, egun on, bai pastarik gabe, baina azken orduko batekin, enplegu erregulazio espedienteari buruzko bileran batzordeari laguntzeko, Tubos Reunidoseko langileak Bilbon mobilizatu dira gaur goizean bertan, Euskalduna jauregiaren inguruan, izan ere, bilera bertan egitea erabaki du enpresak Amurrioko lantegiaren ordez. Han izan dira orain arteko topaketak. 8:30 baino lehenagotik langileak biltzen hasi dira Tubos Reunidos borrokan kaleratzerik ez zioen pankarta baten atzean. Batzordeak zehaztu duenez, 300 langile baino gehiago joan dira Bizkaiko hiriburura protesta horretan parte hartzera, 24 orduko greba egun berri batekin batera, eta Amurrioko langileek jarraipen osoa egin diote. Deialdi hori Trapagarango lantegian ere planteatu da, baina kasu honetan ESKak eta LABek. Andres García Arabako lantegiko batzordeko presidentea pozik agertu da langileek ordezkari sindikalei laguntzea erabaki dutelako bilera egiteko lekua aldatu den arren. Edonola doazela ere plantilla etorriko dela gaineratu du. Garciak adierazi duenez, astelehen honetan bilera tokiz aldatzearen harridurarekin topo egin zuten eta batzordeak ez du ulertzen. Izan ere, bileraren bat Trapagaranen egitea proposatu zuen eta konpainiak uko egin zion aktan Arabako fabrikan egin behar zirela jartzen zuela argudiatuta. Azkenik, enplegu erregulazioko espedientearen inguruko bilera goizeko 10etan hasi da, duela ordu bete inguru, eta ordu bat erdietan beste bat egongo da lan baldintzak aldatzeari buruz. Langileak Euskalduna jauregiaren aurrean bilduko dira eguerdiko ordu bi terdiak arte. Eta bestalde trafikoari dagokionez aipatuko dugu autoistripu batek hainbat kilometrotako auto-ilarak eragin dituela Txorierriko igarobidean gaur goizean, Lezama parean, Ezbeharra Barakaldorako noranzkoan gertatu da, hain zuzen Bizkaia 30eko 24. kilometroan, eta esan dezakegu dagoeneko istripua eta baita auto pilaketak ere amaituta daudela, hortaz, garbi dago dagoeneko Txorierriko igarobide hori, besterik ez oraingoz eta 12etan, jarraituko dugu informazio berriarekin. Eskerrik asko ba Itxaso, guk aurrera egingo dugu eta lehen aipatu dizugun bezala, ba atzo ezin izan genuen Gartxot Unsain Letonaren doinuetatik haratago behar bezala gozatu, behar bezala ez genuen, zuekin elkarbanatu, ba berarekin, ba ordu bete luzez aritu ginelako bizirik gaude lan berriaren inguruan, baina oraintxe bai, txanda izango da Gartxot Unsain Letonaren doinuetatik haratago gozatzeko entzuleok. Ongi etorri entzule doinuetatik haratago saioaren atal berri honetara. Badakizue astero hemen biltzen garela doinu berri batzuk ezagutu eta gure belarriak goxatzeko. Aste honetako lehen gomendioa Blind Pilot izeneko taldearen Three Rounds and a Sound kantua izango da. Folk indie taldea dugu, Blind Pilot, Estatu Batuetakoa, eta esango nuke beraien melodia oso gertukoak eta oso beroak direlako eta beti bezala barnerakoiak diren hitzak dituztelako direla ezagunak. Azken aldian dudan joerari jarraiki, ba, gitarra akustikoak nagusi dira, perkusioa suabe xamarra eta esango nuke koro oso oinarrizko, baina bereziak. Beste behin elementu hauekin gertutasuna lortzen du Blind Pilot taldeak. Izen bereko, hau da Three Rounds and a Sound izeneko albumean aurkitu dezakezue kantu hau, 2008koa da, oker ez banago, eta hona ekarri nahi izan dizuet, izan ere taldearen kantu ezagunena delako, ezagunenetarikoa, akaso, edo ezagunena bestela. Eta letrak norbait edo zerbait galtzearen inguruan hitz egiten digu, aldaketaren behar horretaz, eta denboraren igarotzea onartu behar dela ere esaten du lerro artean. Musikalki berezia da niretzat, esango nuke oso oso lasaia dela, baina oso oso intentsua emozionalki eta beste behin kantuak halako esperantzaz betetako melankolia edo tristura dakarrela esango nuke. Beraz, ea gustatzen zaizuen. Asteko lehen gomendio hau, esan bezala, Blind Piloten Three Rounds and a Sound. Playing our song, they're playing our song. Can you see the light? Can you hear the hum of our song? I hope they get it right. I hope we dance tonight before we get it wrong. And the seasons will change us new, but you're the best I've known. And you know me, I could not be stuck on you if it weren't true. Swimming, my eyes were dark till you woke me and told me that opening is just the start. It was. Now I see you to kingdom come. You're the one I want to see me for all the stupid shit I've done. Soiling 6 feet under, killed just like we were before you knew you'd know me, and you know me. Blooming up from the ground, 3 rounds and a sound, like whispering, you know me. You know me. So this was our song. This was our song. I still see the light. I can see them, and the crisscross of what is true won't get to us, 'cause you know me, I could not give up on you. And the fog of what is right won't cover us, 'cause you know me, I cannot give up a fight. Crisscross, 6 feet under, killed just like we were before you knew you'd know me, and you know me. Falling from the ground, 3 rounds and a sound, like whispering, you know me, you. On me. Hortxe entzun dugu Blind Pilot taldearen Three Rounds and a Sound kantua. Aste honetako bigarren gomendio gisa, musika instrumental pixkat ekarri nahi izan dizuet, Khruangbin taldearen August 10 hain zuzen ere. Nik talde hau kantu honekin ezagutu nuen, eta gerora asko entzun dut, zuzenean ikusi ere bai, eta oso oso talde berezia iruditzen zait, funka, soula, rock psikodelikoa, eta batez ere munduko txoko ezberdinetako tradizioa duen musika nahasten dituztela esango nuke, eta gainera baxu oso erakargarria dutela esango nuke. Niri behintzat, lehen kolpe horretan baxuak erakarri ninduen, oso inguratzen zaituen soinua sortzen dute baxu linea horiek, eta gainera gitarrak nahiko garbiak dira, efektuz beteak esango nuke, eta instrumentu hauek halako indar narratibo bat dutela esango nuke, izan ere esan bezala ez dago hitzik, orduan baxu eta gitarrek presentzia asko dute. Con todo el mundo izeneko albumean aurkitu dezakezue kantu hau, eta benetan Khruangbin izeneko talde hau izugarri gomendatzen dizuet, musika instrumentala, esango nuke ez dakit edozein momentutarako, baina ia edozein momentutarako aproposa eta ezohikoa, beraz, ea gustatzen zaizuen Khruangbin taldearen August 10 kantua. Hortxe entzun dugu Cruacbin taldearen August 10 kantua. Aste honetako hirugarren gomendioan Jose Gonzalez ekarri nahi izan dizuet beste behin, izan ere aste honetan disko berria kaleratuko duela adierazi du edo esan du, eta hori beti da berri ona musika zaleontzat. Hona lehenagotan ere ekarri izan dizuet Jose Gonzalez, gaurkoan Cycling Trivialities kantua ekarri nahi izan dizuet, izugarri maite dudalako eta bere Local Ballet 2021 garren urteko albumean aurkitu daitekeen harri bitxietako bat delako. Jose Gonzalez, jakingo duzue jada, behin baina gehiagotan ekarri dutena, kantautore sueziar argentinarra da, bere estilo minimalista eta gitarra klasikoan oinarrituta duen estiloagatik ezaguna, eta oso oso barnera begirako ahotsa duelako, ahots berezia, eta diskoetan esango nuke gainera harmoniak lantzeko modu berezia ere bai. Venir izeneko diskoarekin egin zen ezaguna, bertan daude bere kanturik ezagunenak, baina diskografia oso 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 aberatsa eta ederra etorri da ostean. Beraz, bere zale guztiok, irrikitan gaude datorren diskoak zer eskainiko. Hori dela eta ekarri nahi izan dizuet aste honetan hirugarren gomendio gisa Jose Gonzalezen Cycling Trivialities. Hementxe duzue. Too blind to know the best. Powering through the fogs without regrets. Different now, every step is like a mile. All the lights seem to flash and pass you by. So, how's it going to be when it all comes down to cycling trivialities? I don't know which way to turn. Every trifle becoming bad concerns. All this time you were chasing dreams without knowing what you wanted them to mean. So, how's it going to be when it all comes down to cycling trivialities? So, how's it going to be when it all comes down to cycling trivialities? Who cares in 100 years from now? All your small steps, all your shitty clouds. Who cares in 100 years from now? We'll remember all the players, we'll remember all the clowns. So, how's it going to be when it all comes down to cycling trivialities? So, where is this leaving me when it all comes down to cycling trivialities? Cycling triviality. Cycling triviality. Cycling trivialities. Cycling trivialities. Cycling trivialities. Cycling trivialities. Cycling trivialities. Hortxe entzun dugu Jose Gonzalezen Cycling Trivialities kantua. Aste honi amaiera emateko nire ikasleek egindako gomendio bat ekarri nahi izan dizuet. Ez nekien, baina dirudienez TikToken eztanda egin duen kantua da hau, eta gazteak gaur egun hala kontsumitzen dute musika, baina sorpresa ederra izan zen. Beraien gomendioak ez zaizkit beti asko gustatzen, baina hau benetan erakargarria egin zitzaidan, eta horregatik ekarri nahi izan dizuet hona. Dio izeneko proiektuaren End of the Beginning kantuaz ari naiz, eta Joe Keery aktore eta musikari estatubatuarraren proiektua da Dio hau. Eta telebistan lan egin du eta dirudienez tipo ezaguna da. Asko gustatu zait kantu hau, izan ere synth pop ukituak aurkitu dizkiot, baina soinu nostalgiko edo 80garren hamarkadari keinua egiten dion soinua ere iruditu zait. Akaso oker nabil edo erratuta nabil, baina izugarri erakarri nau kantuak, oso laburra da eta oso berezia be zentzu guztietan. Batez ere melodian arakatuz 2022an kaleratu zuen Decide diskoan aurkitu daiteken kantua dela ikusi dut, Eta esan bezala, ba, oso famosoa omen da, beraz, ni bezala orain arte entzun ez baduzue, ba, gaurkoan hemen aukera. Aproposa iruditu zait, aste honetako gomendioetan azkena izatea, ba, asteari agur esateko eta zuei besarkada handi bat bidaltzeko. Entzule, hurrengo astean entzungo dugu elkar. Hementxe duzue Deorren End of the Beginning. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Cómo gasto papeles recordándote. Cómo me has Entzuleok goizeko 11:28 eta oraindik gure gaurko hurrengo gonbidatua aurkeztu aurretik, Maddi Gorostiaga Pozorekin tartetxo bat hartu nahi dugu Ahoz Aho jaialdiaren inguruan aritzeko joan den astean, lehenengo nolabait abiapuntu ziren hitzorduak eta aipatu genizkizuen, baina Ahoz Ahok aurrera darrai eta bueno, azken egunetan esan dezakegu mai nolabait protagonista Estrella Ortiz izan dela. Ba bai, askotan eguraldiarekin bezala, ez? Ekaitz handi bat datorrenean edo izena jartzen diote eta gure jaialdian ere, ba horrelako asteburu ditugu, ez? Estrella Ortiz hurakana pasa da gure jaialditik eta bueno, liluratuta zoragarria izan da bere bisita, emanaldi guztik bete-bete eta Arrasaten, Elgoibarren, Hernanin, Berazubi auzoan Tolosan, Eskoriatzan, eta hori bakarrik ez, zeren izugarrizko ikastaroa eman zigun El cuerpo del texto, testuaren gorpua izenburuarekin, eta ikasle guztik, ba, ez dakit, ja, etxeko lan pilo batekin joan gara etxera, ba hori, pixkanaka, pixkanaka, ba, ateratzen hortik zuku guztia, ez? Nola identifikatu testu baten gorpua eta nola aberastu testua gure gorpuekin. Si miro un poco afuera me detengo. Ba, ahoz aho jaialdia martxan dugu eta Maik egin berri duen hausnarketa bezalako une ederrak uzten ditu. Baina, tira, guk nolabait asteburu hontarako hitzordu potolo baten inguruan hitz egin genuen lehen Gorka Santesteban entzule eta lagunak bueno, ba, txatean ere jarri du, ez, bere plana larunbat hontarako horixe zela, Ordiziako plaza nagusira joan, Garagartza plazara joan, eta gertuko magia kale ikuskizunean murgiltzea. Eta hemen, bueno, ba, elkartu dira nolabait oraina badiren euskal magiaren bost izen. Ba, bai, urtero egiten dugu horrelako ekimen bat Ordizian, Garagartza plazan eta plaza nagusian. Batzutan izan da, bueno, ipuinak kalera, ipuin poteoa antolatu dugu, pasa den urtean kamishibai txango bat antolatu genuen, eta badera igual ja, bost aldiz hola, bueno, antolatu dugu, ba, hoi, gertuko magia. Aurten bost mago euskaldun gaztek, oso onak direla, hemen aipatu dugu behin baino gehiagotan, ez, belaunaldi oso polit bat datorrela euskal gazte magoen artean. Eneko Gutierrez, Maria Arandia, Asier Saizar, Oier Jurado eta Beñat Zubizarreta. Bost artista puska ibiliko dira terrazatan, maiaz maia, bere truko, bere magia, nik eskaini dit, guztiei, esate, ipuin magikoak izan behar direla, ez? Istoriotxo baten barruan kokatu behar dituzte beraien jokuak. Eta izaten da, ba, atxalde superpolita, porque, bueno, batzuk ez dakite horri dagoela eta sorpresaz, harrapatzen dietela, ez? Hor eserita daudela ze hartzen, eta bat batean mago bat gerturatzen da, truko bat dio, eta gero akaso beste bat, eta beste bat. Beste batzuk ordez, ja, badakite zer dan, eta gerturatzen dira, eta joten dira terrazaz terraza magoen atzean, edo, ba, ez dakit, baten zalia badira, ba, bi aldiz edo hiru aldiz ikusi nahi diete. Ez atxalde polita, familian, disfrutatzeko, magiarekin liuratzeko eta istoriotxo berriak ezagutzeko. Etxeko lau paretetan. Eta ahoz ahoak izango duen bideo horretan, bueno, ba, larunbateko hitzordu hori aipatu dugu, baina nolabait, Mai, datorren asterako, ba, beste protagonista handi bat dator. Gainera, bigarren kafean gurekin izan genuen emakumea, Ifigenia Kakridoni greziarra, eta tira, biran izango da, Arrasate, Ibarra, Irura, Iruña, eta beste hainbat tokitatik. Ba, bai, Ifigenia Kakrida hurakana dator hurrengo astean, eta, egon zan gurekin, eta egongo da gurekin, ja hitz egin da berarekin, eta Ifigeniak, ba, bueno, errepikatu nahi du, beste bigarren kafe hartu nahi du gurekin, eta hurrengo ostegunean egon, bueno, bisitatxoa egingo digu hemen estudiora. Aurten Ifigenia Kakridoniri jarri dugu, Hodei Arregi, euskal kontalarekin batera, bakizue jaialdian askotan antolatzen dugu horrelako binomio fantastikoak, izena rodariri omenez, eta binomio fantastiko hauetan, ba, ikus dezakegu, ba, hori, euskal artista bat euskeraz narratzen, gehi kanpotar, artista puska bat, kasu honetan Ifigenia Kakridoni, gaztelaniaz kontatzen. Oso ondo aritzen du gaztelaniaz Ifigeniak, eta egon zanean, bueno, euskerarekin, ez dakit, behintzat saiatzen zan, ez? Eta, bueno, gogokin, bai, bueno, ez dakit, horrelako zubiak eraikitzen dira bai kulturen artean, eta beste kontatzen digu Ifigeniak hurrengo ostegunen. Segundotan erraz Ba, hau zago jaialdia bizi-bizi eta martxan da entzuleok, Mai Gorostiaga Pozo bada, nolabait, bueno, ba, jaialdi honen, motorraren, zati garrantzitsu bat, eta ilusioz eta indartsu ariko dira datozen asteetan, guk tartetxoak hartuko ditugu, ba, mundu osotik eta Euskal Herritik noski ahozkotasunaren jaialdi eta hitzordu mugarriko den honetan, ba, izango direnen, hausnarketak jasotzeko, eta noski, ba, Mai Gorostiagaren ahotik, astez aste ere, gertatzen ari den guzti hori ezagutzeko. Goizeko 11:33 gure hurrengo protagonista segituan hemen bigarren kafean. Teilatuetan zehar, ikaratuen antzera, erori nahi ezean. Ispilu aurrean jarri zara berriz, maite ez duzuna ikusteko begiz. Bihar berriz ere. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Feten, Xixongo haur eta familientzako arte eszenikoen nazioarteko azoka, haurren arte eszenikoen sektoreko profesionalen topagune nagusi bihurtu da. Egungo eta etorkizuneko ikusleen lehentasun eta joeren laborategi bizia da jaialdi hau, 1991tik ospatzen dena. Bihar amaituko da aurtengo edizioa eta egitarauari erreparatuta zera topatu dugu? Leku berezia eskaini dietela euskal artistei. La Pez, La Tentación, Mari de Jong, Teatro Gorakada, Marmar Teatro, Zirkoz Aurre eta Zirkus konpainiak edizio honetako programaren parte izan dira eta gure lorraldea ordezkatzen duten proposamen berritzaileak aurkeztu dituzte. Bertan izan da Imanol Suso Zirkoz Aurrerekin eta guk pentsatu dugu, horrelako jaialdi bat gertutik ezagutu nahi dugula, nahiz eta urruti xamar dugun kilometro aldetik, beraz gurean da jaialdiaz hitz egiteko eta baita bere ibilbideaz eta esku artean dituen proiektuetaz. Imanol Suso, egun on. Bai, Imanol, egun on. Badirudi ez dugula Imanol entzuten, edo berak ez gaituela gu entzuten, segituan saiatuko gara hau konpontzen. Tira, orain bai, Imanol Suso, egun on eta ongi etorri bigarren kafera. Kaixo, egun on. Ba, kontua da, 360 kilometro baino gehiago daudela Xixoneraino. Ez dago delaya, ez da. Claro, claro. Seinalea kosta egiten da. Claro, urruti dago Xixon. Egun on, Imanol, zer moduz? Kaixo, egun on. Ondo, etxerako bidean orain, furgonetan gabiz. Bue, etxera bueltan, Xixonen gozatu ondoren, Fetenen egon ondoren, bueno, kontatu iguzu, ze sentsazio, zer moduz ibili zareten eta zer topatu duzuean guk esan dugu, haur eta familientzako arte eszenikoen topagune oso garrantzitsua dela, beraz, jakin nahi dugu zer topatu duzuean. Bueno, gure kasuan, atzo gauean egin genuen gure ikuskizuna, eta, bueno, oso pozik. Urduritasuna, baina gero oso ondo, oso pozik. Eta azokan zehar, ikuskizun asko, lagun asko be bai, eta pila bat gauza. Egun on, Imanol, zemuz, aupa zuek. Hasi baino lehen. Aupa bai, egun on. Aurten uste dut azpimarratu behar dela, ez, sareari esker, baita ere Eskena, Artekale, Euskal Herriko Dantza Profesionalen Elkartea, Euskal Zirko Elkartea eta Unimari esker, ez dakit, baino potente izan da Euskal Herriko presentzia Fetenenen, eta bueno, ez zubiak edo eskaparate bihurtu dela, ez? Bai, euskaldun asko zeuden, eta azoka denez, hor elkartzen guztiok, hitz egitera, egotera, eta esan duzun bezala sare bat sortzeko. Egon zarete horrelako, ez dakit, bileratan edo hitzaldietan, eskaini duzue ze panorama dagoen Euskal Herrin ere? Bueno, Nire kasuan ez, artista bezala joan naiz, baina bai bulegoko pertsonekan egon dira ba, hitz egiten, gure ikuskizunaz hitz egiten eta lan egiten. Ardatzak eta ardatzak jartzen, ez? <laughs> Etorkizuna ondo nola lotzen dit gaiak, eh? Ona naiz, eh? Loturekin aditua, eh? <laughs> Ardatzak izenburua du zuen ikuskizuna. Nik goatzen naiz, orain dela, ez dakit, urte eta piko edo 2 urte, bueno, privilegiatu hutsa izan nintzen eta ikusi nuen lehenengo ardatzak, <laughs> ardatzak ikuskizunen barruan, ez? Eta nola aberastu da ikuskizuna eta ja ibilitakoa, nola izan da ardatzaken prozesua? Ba, ardatzak hasi zen orain dela, ba, 3 urte gutxi gora bera, eta lehenengo ideia zen ikuskizun bat egitea diaboloekin. Hau da, diaboloak protagonistak izatea. Orduan, bueno, ba, hasi ginen hor pentsatzen, a ber nola egin, zer egin, eta hasi ginen, ba, esaten, ba, kutsatxo batzuk, diaboloak botatzeko, venga, ba, kutxa bat diaboloak botatzeko. Eta estruktura bat igotzeko eta altuera desberdinak izateko, venga, ba, estruktura. Eta pixkanaka, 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 ba, ardatzak sortu zen. Bai, nik irakurtzen sinopsia, haurtzaroko oroitzapen polita, non, bueno, pilota ziba puskarria edo txapak ere ez ziren falta, ez? Ni goatzen naiz, nire ilobaren komunioan, bueno, norbaitek oparitu zion diabolo bat, eta deno probatzen, deno pixka bat egiten, jolasten, eta bapatean etorri zan nire ama, eta esan zuen, utzi pixka bat, eta gero, bai ama, utzi, hau zeba. <laughs> Eta diabolo hartuta, denok aho zabalik gelditu ginen, zeren bera txikitan jolasten zuen, eta badirudi hori ez dala ahazten, ez? Esan dezakegu diabolo dela igual, malabarren artean, ba, herrikoiena edo popularrena. Bai, bai, bueno, ni hasi nintzen diabolo batekin 7 urterekin. Jolas bat bezala, ba, eskolatik irten eta diaboloarekin aritzen nintzen hor plazan jolasten. Eta gero, ba, jolasetik, jolasa da, baina niretzako ere bai, nola esaten da, lan egiteko erraminta bat da gaur egun. Buah, Mai, egin diazu, gaztelaniaz esaten den recuerdo desbloqueado. Holako bat, Bai, ez, bat batean. Eskolan, badakit, jolas orduan eta, ba, bueno, honetaz ere hitz egin dugu irratian, asko banatzen dela espazioa, ba, mutikoek futbolean jolasten dutela eta neskatoak geratzen direla iskin batean, eta nik banuen gelan mutiko bat ez zitzaiona futbola gustatzen, eta orduan, ba, ez zuen futbolean jolastu nahi, hor geneuzkan, ba, bazkalosteko ordu horietan, eta han non agertu zen egun batean diabolo batekin, eta izugarria izan zen, bat batean hainbesteko zirrara sortu zigun diaboloak, futbol partida ere eten egin zen, eta futbol zelaiaren erdigunean jarri zan nere gelako Asier bere diaboloarekin eta denak inguruan begira. Eta ahaztuta neukan, zenbat gustatzen zitzaion, nere lagun honi diaboloa, eta orain ekarri didazue burura, aizue, así que eskerrik asko. Eta gaur egun eskerrak zirkoa bihurtu dela, ba, gainontzeko bat edo ofizialki eskoletan, ez, Imanol, pozik horrekin ere. Bai, bai, bueno, bueno, diaboloa eta zirkua hor sartzen ari da hor pixkanaka, pixkanaka, leku desberdinetan, eskoletan, bueno, hor Bilbon daukagu Zirkoz Aurre gure espazioaren eskola be bai, eta topera bai. Eta pixka teknikoki hitz egiten, zer egiten du berezi beste malabarismo tekniken alderatuta diaboloak? Diaboloa, bueno, desberdina da, pilotekin eta mazekin, ba, konparatuz, bi gauza dituzu, alde batetik soka eta makiak dituzu, eta beste alde batetik diaboloa. Orduan, pila bat gauza egin dezakezu. Eta gero, ba, gehitu, bi diabolo, hiru diabolo, airera bota, edo lurrean egitea gauzak, mugimendua, bueno, pila bat. Bai, nik ikusi, bueno, baita ere pentsatzen dut eboluzio bat izan dala, ez? Zirko ikuskizunetan, garai baten akaso, diabolo hartu eta erakutsi zure trebezi guztik eta zure truko guztik, eta bueno, nik Ardatzak ikusita da super poetiko, osea, horren atzean dago koreografia oso oso neurrituta eta poesia asko dago ikuskizunaren atzean, ez da? Bai, ikuskizunean zehar hainbat ahots entzuten dira, eta bueno, esaten dute, ba, zer da diabolo bat, zer da zirkua, zer da gure bizitzako ardatza, eta bai, ez da, bueno, egitea truko bat eta listo. Nahi dugu zeo zer kontatu, zeo sentimendu bat probokatu. Eta lortzen duzu, lekuko izan naiz. Bo, gainera Jorge Silvestrek zuzenduta, pentsatzen dut hori ere opari bat, ez? Askotan, segun norekin zaude proiektu batean, bihurtzen da masterclass baten saio bakoitza, ez? Bai, gure zuzendariarekin, bueno, da, Madrilgoa da, berak zirku konpainia bat du, 91, eta bera esperientzia asko du, egon da Gandini konpainia, malabarista konpainia batean, konpainia handi batean, be bai Soleil zirkuan egon da, eta, bueno, ba, berarekin egotea, ba, lujo bat da, bai. Lujo bat pentsatzen dute bai, ba, zure kidea, ez? Porque Gorka Pereira ondoan izatea, ez dakit, oso exigentea da, oso artista puska dela badakigu denok Euskal Herrin, baino baita ere pixka tikismikis edo ez dakit, ez, edo perfekzionista esan dezakegu, ez? Bueno, bai, pila bat urte daramatza hor, malabareak egiten eta zirkua eta, bueno, ezagutu ginen, no, ba, Bilboko espazio batean, Kukutza deitzen zen espazioan, hor zegoen Koblakari taldea, eta han ezagutu ginen, ta ni ba 10 urte, 12 urte gutxi gora behera neuzkan, ta gero nire irakaslea izan zen. Orduan, irakaslea ta orain, ba, lan egiteko, ba, laguna, ez da, lankidea. Orduan, bueno, ba, ez dakit, holako suerte edo, bai, privilegio bat da. Jo, ez flipatzen ari naiz. 7 urtekin hasita, 10 urtekin ja koblakarin, supergazte zara, baina superformatuta, bai, ez lehen aipatu ditu magoak, ez, mago belaunaldi gazten, oso onak direla, eta baino baita ere zirkoan ere, bazaudete, ez, gazte batzuk superpreparauta. Bai, pila bat gara, hor gaude, eta bai, asko entsaiatzen dugu, asko praktikatzen dugu, ba, hori artista izateko eta eszenatoki batean egoteko. Bueno, Imanol, eta etorkizuna begira, zertaz ari zarete, bueno, zirko zaurrek, seguro que zerbait dago hor laborategian ateratzeko zorian, edo, ba, ez zarete geldirik egoten, así que zeo zer egongo da, ez? Bueno, orain justo, bai, buruan hor pila bat idea, baina orain, bueno, ba, ikuskizun honekin, ba, nahi dugu disfrutatzea, bolo asko edukitzea, ta horrekin gaude enfokatuta. Ta gero bai, gero espazioan, ba, eskola daukagu eta laborategia, han asteartero elkartzen gara hainbat malabarista, ba, praktikatzeko, bueno, egiteko malabareak, bai, eta sortzeko. Ba, mila esker, Imanol, zorionak zirko zaurrei, zorionak euskal konpaini guztiei, gora zirkua, bidai ona izan bueltan, eta ez dakit sagardoa ekarri duzue, baina dastatuko dugu. Zeo zer daukagu hemen furgonetan, zeo zer. Mila esker, eskerrik asko. Honekin. Kaletik ematen du labankada, kala, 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 kaliskarra dakar, beti zaude ondokoan kalakan, kala, kalakan, kala, kalakan, lere, beti ondokoan kalakan, kala, kalakan. Kontaka, taka, kontaka, Taka, taka, kontaka, Taka, taka, konta, ta, konta, konta, kontakizuna kontatzen. Kontaka, taka, kontaka, Taka, Ba, gu ez gara kontakatiluak edo bai, baina kontatzeko zerbait ere badaukagu azken minutu hauetan, Goiuri. Bai, mira, probestuko dugu azken tarte hau esateko asteburu honetan kioskoetan Korrikako petoa lortu dezakezuela Gara egunkariarekin, ze lehen aipatu dugu ea korrika egingo dugun ala ez dugun egingo, gure lankide Garazi eta ibiliko direla, Garazi eta Zalba ziren, ez da, ibiliko direla furgonetaren atzetik, furgoneta barruan, furgoneta gainean, ez dakit non ibiliko diren, baina hantxe kontatuko digutela zer egingo duten, eta ba, guk entzulei kontatu nahi genien Korrikako petoa eskuragarri egongo dela asteburu honetan, otsailaren 28tik martxoaren 2ra, Euskal Herri osoko 2000 kiosko baino gehiagotan, eta erosi dezakezuela bertan egunkaria eta petoa lortu, eta oso garrantzitsua da, ze gero petoarekin, ba, gure errepideak eta kaleak eta Euskal Herriko mapa osatuko dugu horrela kolorez beteta. Prezioa Gara eta petoa, uste dut 8 euro horrelako zerbait direla, eta noski dirua AEKarentzat bideratuko da, eta oso polita da petoa, kolore asko ditu, eta nik deialdia egin nahi dizuet joateko kioskotara eros eta petoa. Asteburu honetan kioskoetan, ba, Korrikaren petoa, eta hori, ba, Gararekin batera 8 eurotan eskuratu ahal izango duzue, AEKak eta Garak egindako akordioari esker, eskatu zure petoa kioskoan eta jantzi, ba, Goiurik esan den bezala, eder askoa delako. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Eta entzuleok, gaurko saioaren hasieran esan dizuegu, Bengo eta Olaia Intziarteren berriena, kolaborazio hori, ba, iristekoa zela, eta tartetxoa dugunez, zuekin elkarbanatu nahi dugu. Ta beldurrik gabe etorriko den horrei pasa ditugula asko ta jarraitzen du hemen. Akats mordo bat atzian ta kolpeka ikasten. Leku asko naroma dut buruan, egon ginelako, izan ginelako, zuen babespin, dena da desberdin. Etxe bat ez delako, etxe ez bada zuekin. Ta hemen gabiltza berriro bost arratsalde baten, eguzki edo euria bino berdin jarraitzen dute. Urrezko katia darama ta monan omenez, zagalduta banabil zuekin galdu nahiko nuke. Kanta hau eskertzeko dela, aurpegi berdinak oholtza gainean ta taberna zuluan. Garaitezin hau batea gauden horietan. Ta beldurrik gabe etorriko den horrei pasa ditugula asko ta jarraitzen du hemen. Akats mordo bat atzian ta kolpeka ikasten, arazo bat ez delako arazo zuek bazaudete. Ta beldurrik gabe etorriko den horrei pasa ditugula asko ta jarraitzen du hemen. Akats mordo bat atzian ta kolpeka ikasten, arazo bat ez delako arazo zuek bazaudete. Errepikatu dut behin eta berriz, eta hala ere ezin sinetsi ez nagoela bakarrik, ez nagoela bakarrik. Irentsi ditugun traguak kontrako zimtzurrera pasa izan direnez, nahasi zaizkidan uretan gazi eta gozoetan ito izan naizenez. Barkamena eskaini nahi diot bide lagun zintzoari, beldurrez jokatu badut, inortaz ezin fidatu. Nik zainduko dut zure distira, zu etzan lasai gora begira. Loa oztopatzen digutena da mutuko dira. Ta beldurrik gabe etorriko den horrei pasa ditugula asko ta jarraitzen du hemen. Akats mordo bat atzean ta kolpeka ikasten, arazo bat ez delako arazo zuek bazaudete. Ta beldurrik gabe etorriko den horrei pasa ditugula asko ta jarraitzen du hemen. Akats mordo bat atzean ta kolpeka ikasten, arazo bat ez delako arazo zuek bazaudete. Beldurrik gabe. Entzuleok, ba, hauxe Bengok eta Olaia Intziartek sortu dutena edo elkarrekin kantatu dutena. Beldurrik gabe eta aizue, ba, 2016a emankorra izango dela aipatu dugu, lehen esan dizuegu. 2016a emankorra izan zen. Barkatu, 2026a 2016aren kutsua ote duen 2026 hau. Oso emankorra izango zela, baina emankortasun horretan lehen aipatu dugu Janusz Lester, aipatu behar dugun beste bat, ba, Izaro bera da, ze arkitektura ere ari da poliki-poliki sortzen, osatzen, forma hartzen esango dugu. Bai, badator, bueno, oraindik ez asko itxaron behar dugu, baino iragarri du berak disko berri bat osatu duela, Arkitektura izena jarri diola, eta bueno, ba, diskoa argitaratu eta aurkezteko kontzertu bat emango duela, hori bai, 2026 ari zinen Iñigo, 2027ko urtarrilean izango da kontzertua. Lehenengo kontzertu hori. Asumitzen dut diskoa pixka lehenago aterako dela, ez? Abenduan. Hori da, Bai, 2026an. Bai. Ah. Kontzertua 2027ko Durangoko azokako bonba horietako bat izango da. Ba, pentsatzen dut, ez dakit abenduko ze egunetan argitaratuko den, baina bueno, pentsatzen dut Durangoko azokarako aterako duela eta bertan eskuragarri egongo dela eta jendea joango dela, ba, sinadura eske eta argazki eske. Oraindik ez dakigu asko diskoaren inguruan. Teaser bat bai argitaratu zuela eta bertan zerbait entzun dezakegu. 2, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 1, 2. Herri egurra sukarekin tira, sekula ez ezer eraiki, soilik egonaz begira. Herri egurra sokarekin tira, sekula ez ezer eraiki, soilik egonaz begira. Herri egurra sokarekin tira, sekula ez ezer eraiki, soilik egonaz begira. Eta nola ez den ezer eraiki, soilik egonez begira, ba bera aritu da lan eta lan eta lan eta lan eta ari da lan eta lan diskoa prestatzen eta baita kontzertua prestatzen. Jakin dugu kontzertua berezia dela, tailerrak egongo dira. Uste dut arkitektura mundu honetan, ba, pixka bat, ba, disko bat entzutea zaratago edo kontzertu bat entzutea zaratago sortu nahi zutela, Izarokideek zerbait horrela handiagoa, eta tailerrak egongo dira, arte eszenikoetako tailerren bat, jantzitegiaren tailerren bat, Berak esan du beraien bat. eszenografia eta jantzitegia nolabait elkarrekin osatuko dutela. Hori da. Ba, pentsatuko dut, hori kontzerturako ja sortuta egongo dela, baina horren giroko edo akaso beste kontzertuetarako zerbait edo entzulekin batera nahi duela sortu. Birarako gauzatxoak sortuko dituztela, tailerrak egongo dira, badakit erakusketa bat ere egin nahi duela, ba, disko honen inspirazio iturri izan diren irudiekin, eta lanekin, eta, ba, ez dakit, dosier horiekin guztiekin, baina bueno, kontu hau guztia guk ez dakigula ondo kontatzen, eta orduan eskatuko diogula bihar bigarren kafean konta dezan. Bihar bigarren kafean izango da Izaro arkitekturaren inguruan aritzeko, datorren guztiaren inguruan aritzeko, eta tira, ba, zuek entzuleok, bihar entzuteko aukera izango duzue, beste mila kontu ere izango ditugu, baina gaur agur esan beharra daukagu, isildu mese kantatzen du Izarok hemen, eta gu ere isildu egingo gara gaurkoz. Ai, bale, bale. Mai Gorostiaga Pozoa aste batzutan, gutxiago ikusiko zaitugu, baina izango zara hainbat gonbidaturekin, ahoz aho jaialdiaren, ahozkotasunaren nazioarteko jaialdiaren berri ekartzeko, beraz, laster arte. Plazer bat, gozatu. Eta Goiuri Zeizarandia, zu bihar arte nik entzuleak agurtu behar ditut egun batzutan, ba, mikrofonotatik kanpo egongo naizelako, tartetxo txiki batean, aste betetxo edo. Baina ni hemen. Bai, ba, honetan ni ere tarteka izango naiz pixka bat gerra emateko. Entzuleok, bagoaz, zaindu asko eta bihar arte. Naizen igual berandu nator, antzokitan ezin da jo, antzokitan ezin da jo. Keep calm and bigarren kafea.